Kaixo, gaur egingo dugu plater bat babarrun batzukin. Babarrun hauek egin ditugu txerri saieskiarekin, adobatuan. Eta, jan ditugu batzuk, eta hori beste bide bat emate aldera, egingo dugu torrada bat. Badago egiteare bai taco batekin, mexikano, tortilla batekin edo horrela, edo talo batekin ere bai. Baina guk egin behar dugu torrada bat. Hasiko gara hezurra kentzen haragiari, bale? Haragia jarriko dut hemen. Eta saltza hau egiteko, egingo du oso saltza errez bat. Botako ditugu babarrun batzuk. Baratxuria. Erdia baino gutxiago botako diot. Eta ozpina eta olioa. Birrindu ondo. Hau, prest dugu ja. Eta, hasiko naiz, honi hezurra kentzen. Bale, hezurra kendu diot ja saieskiari, eta txikituko dut tipulardi bat, eta piperre bat, eta egingo dut sofrito bat, eta gero gehitu haragia, bale? Olioa botako dut. Tipula eta piperra, eta utziko dugu hau hemen, ez dakit, 5 minutu edo horrela. Eta sofrito egiten den bitartean, jarriko dugu ogia gorritzen, bale? Olio pixka bat, eta hor utziko dugu. Sofritoa egon daia 5 minutuz edo zutan, eta ja botako diot haragia. Bale, badugu ja torrada, haragia prest, eta bai enkurtidoak, gazta, eta eskarola eta atxikoria bat, bale? Jartzeko gainean, dekoratzeko. Pues hasiko gara enplatatzen, horretarako torrada erdira, babarru saltza ere bai, orain haragia, eta moztuko ditut tipula pixka bat, pepinilloa ere bai, eta piparren bat ere bai. Eta eskarola, eta txikoria. Eta jarriko diogu piti bat gainean. Gazta ere bai, eta enkurtidoa. Batzuk ere bai, eta olio txorrotada bat botako diot, bale, prest dugu ja, honekin.